2017 hartan elkartasunetik konpromisorako saltoa egin genuen, pausu bat aratago eman genuen desobedientzian, eta gaur ere hori bera egitera gatoz, ez? Ulertzen dugu azken finean, libre bizializateko desobeditzea funtsezkoa dela, ez? Ezinbestekoa dela, eta zentzu horretan gaur ere hori da precisamente aldarrikatu nahi duguna, ez? Bere garaian justiziaren eta legearen artean hautatzea da aukeratzera derrigortu gintuzten, eta justiziaren alde lerrokatu ginen, eta gaur ere hori da egingo duguna, ez? Denborak erakutsi du precisamente zipaioak izan zirela, egun hartan epaituak izan zirenak, zipaioak dira bertan egindako sarraskiarengatik epaile baten aurretik pasatu behar direnak, eta ez precisamente gu zeinak elkartasuna eta babesa adieraztera joan ginen gazteak, ez? Eta zentzu horretan PNV-ri ere interpelazio argia egin nahi diogu. Autua oinarritu genuen, elkartasunetik konpromesura pasatzean, eta beti bezala egin ziguten erabakitzea, aukeratzea justizian eta legeen artean. Orduan gu justiziaren alde egin genuen, eta bideo horretan kateatu ginen beraiekin, batez ere bakardade hori apurtzeko. Eta zentzu horretan, PNV-ri enplazamendu argi bat egin nahi diogu, ez? Benetan, lehen esan dudan moduan, ez? Azken finean, Madrilen hartzen diren erabaki eta sententzia bidegabe horiei aurre egin eta benetan desobedientziazko jarrera bat izan dezan, ez? Esan dugun moduan, azken finean, lege hauekin disidentzia epaitzea, disidentzia oro kriminalizatzea, eta zentzu horretan guk argi dugu ez dugula horren parte izan nahi, eta horregatik berriro diot, desobedientziaren aldeko autua egiten dugula, ez dugulako zirkorren parte izan nahi. Beraz argi izan dezatela, epaitzen gaituzten 8 gazteok ez dugula inondik inora ere egin genuen hura ukatzen, hau da oso harro gaude gure lagunak babesteaz, oso harro gaude egin genuen hartaz, eta esan dugun moduan berriz ere egingo genuke, beraz, zentzu horretan argi dugu zein den gure autua, desobedientzia eta berriro diot justiziaren alde lerrokatzea, ez? Baina bera juntzen beste 7 pertsonekin furgoneta baten barruan, jozeneko ikusgarria. Eta gero kalabozoan bertan, Aiala ezen igarkik ere, eta Ibonek, irribarre batekin juntzien ikuste eraman zituztenean. Ezkenean ez zuten pasa ordu pilo horiek bakarrik. Eta nik uste hori jantzura lortu denuen. Abre la muralla.